Bertzi, batu gara hemen, Eusko Jaurlaritzaren parien, apurbet aldarrikatzeko Euskarrian murrizketak ez aplikatzea. Batu garenok egingo sindikala eta Euskarriko lagin sozialak bat egiten dugu eta ialdie usatzen dugu. Datorre iraiak 26 parte hartzeko, herritar guztiei parte hartzeko greba orokorrean, segaitiak asko diez, murrizketa itzela gari die jasotzen, gehiengo herritarren gainera egindako politikaren kontra direzela neurri guzti hauek. Horregatik datorren zapatuen manifestaldea deitzen dugu bizkaitar guztioi hemen Bilbon, Donostin izango diezen bebai eta Gasteizen, eta 26erako greba orokorra parte hartzera jende guztiari gure eskubien defentsan, gure herriaren defentsan eta beste alternatiba dugulako.